Zenbat urte dara matzazu, hemen? 30. 30! Bai. Bueno, ya ez dakizu euskalduna zaren, portugesa... Hoi ez de galdu. Hori argi daukazu. Guk hemen erresa daukagu, 7 ordun gaude eserita sozietaben, txureta bajaten da zagardo gutia. Hemen bertan ere enten duzuen? Ez, Tolosan. Bale. Hartzen dugu kotxea eta 7 ordun pinba, hangara. Antxe zaudete. Zelan okurritu zitzaizu, posible ez dela, horrelako gauza bat egitea? Bueno, ni azpegin naiz bizikletan, da hasi nintzen hemen inguruetan, gauden ingurun bizikletan ibiltzen, da hasi nintzen jendea ezagutzen, da erabat, hasten zea gatzan historia zartzen, ez, da gau baten, 5 ardo botila ondoren, ez dut eta zeatik ez dute hartzen salina bat, da, bueno, bala, ostia, Tolosakoak ea, ez, da, bueno, da hori ondoren, goizean, zeingo dugu salina batek, orduan gatza indar dugu, ez, Nolakoa da lana edo prozesua, ze kanpotik ikusita simplea ematen du, baina? Bai, simplea da, baina dauka bere teknologia guk hartzen dugu itxasoko ura, hemengo ura, kriston kalidadeko ura garbia daukagu. Gu daukagu gutxi gora 30 gramo litroz gatza, ez? Da joan behar dugu konzentratzen, pizkanaka, konzentratzen, honea iristiko 250 gramukin. Orduan, kristalizatu zea, ez? Erabat naturala. Hemen gu produzitzen dugu, deitzen dana sal tal cual. Ez dugu lehortzen dugu eguzkin, ez dugu refinatzen, osea, da konzentrado de mar. Hemen daukagu, ez dakit, karakteristikak edo gauz guztiak gatza ez produzitzeko. Dana dago kontra? Dana kontra. Daukagu itxasoa urrotzakin, daukagu gatza konzentratzea gutxi, Mediterraneoekin konparatuaz, da gero daukagu eguraldiak arraruak, ez? Baina hemen produzitzea kalidadeko gatza, eta oso apreziatuta dago, adibidez, kanpon, bai Alemanin, bai Europan, gehiena hemen esportazioa jutea. Kanpora bidaltzen duzue, gehiena? Alemania. Alemania da gure gatzan, Espainia baita ere, baina gehiena Alemaniera. Hemen egiten duzuen gatza lortu ahal izateko, erabiltzen duzuen metodoa oso zarra da. Bai, guk mantendu dugu hemen guain da 2000 urteko teknologia. Berdina? Berdina. 2000 urte prozesu berdina jarraitzen? Prozesu berdina. Zategan, hau da romanun garaiakoak, ez? Da hauek ondo intzuten gauzak, eta zategan aldatu behar duzu gauzabak, ondo zuten atzedula. Negozio bezalase, gatzana da, bueno, negozio tradizionala, baina kosmetikoa da gure negozio indargunenetako bat, ez? Eta kosmetika hori egiteko laborategi bat beharko duzue? Bai. Guk erabaki gendun guk da nahitea. Gure errezetak edo dana, gehienak, dia euskolar. Zamonan errezetak guk erabat, produktuak indegu, da orduan, azkenean gure produktuak daukate gauza importantea, dala maitasun asko, ez? Maitasun asko, eta hoi nahi eta nahi ez, azkenean ikusitea, ez? Batez ere sentitu, ez? Bai, gure gontan sentitu, ez? I'm not the kind of fool who's gonna sit and sing to you about stars, girl. Itxaso, ez dakit galdetu behar dizudan, noiz etorri zinen edo noiz joan zaren Portugaletik? Ni txikitan hemen honitzan, 9 urte arte, eta gero Euskal Herria jonitzan, bilagona, bereziki. Eta gero ikastero naiz, Madriden honitzan, Barcelonan, Florentzin, Lisboan, eta azken saltoa hemen Figuera da Fotea. Espero que l'último. Hori sekula ez da jakiten. Ja, hobetez pentsatzea. Eta nolatan bueltatu zinen? Nera eta zekan proiektu bat, eta bizkat baitan ere apurra jartzeko, banekin que lo podía ser de gran ayuda. Eta torri zinen horretara, hain zuzen ere? Hoi da. Baina agintzera? Hoi da. Eta bertigoa eman txizun? Ez,
Ez. Ez dakat beldurrik. Azkenen da, nire aitak dakan maitasuna eta proiektua, pixkat baita nire aldeo gaztegoa edo berezia baita ematea, azkenen bion alde honak batzea egunero ikasten, egunero saiatzen hobetzen eta baina oso pozik. Baina zuretzat herri hau oso berezia da. Bai. Zergatik da horren berezia? Nire ustez dakat dena. Osea, netzako behintzat dakat ondartza, dakat lasaitasuna, baina nahi detenen adibidez parranda dago baita, dakau baita mendia, prezioan aldetikan ez da garestia, jatea, ondo jatea erresa da. Azkenen norbait etortzen kanpotikan da, como welcome to Figueira. Osea, relájate, come, bebe, compra cristais, beti. Hor marketinga ondo daukazu, Bai, está muy integrado ya, ez dakit. Bai. Bai, baina, hoi da, azkenen dakazu dena. Hemen, bizitza ez da, bezala de kainita, ez da, hemen da... Kainita esan nahi duzu... Lan eta gero, guazen zeu zehartea. Ez da hori ematen. Ez, hemen dia más caseros. Baina, adibidez, ostiralen, edo ostegunen, baita depende asko eguraldia. Edia, ni askotan lagunei izatiet. Joder, sí, ez agua, ez ácido, porque Euskal Herrin bizi bazinaten, la teníais clarita, clarinete, porque no salíais de casa. Ja, sekula esan tabu. Bai, baina, bueno, gainetak lagun bat, batzen naiz, iritsi berri neola, eta Karla izan hola, eta zen hola. Bai. Guazte gaur. Ui, euria iteo. Dani, Kalera. Biste, que nos vamos. Hemen ateratzen gara ostiralatzalde gau batez, eta zer egin dezakegu? Zuzenean afaltzera goaz? Bai. Osa, gatzezea igual... Ez da existitzen hemen afaldu denbora galdu hori, ez? Seiak alde igual gatzez eta ja, zerbizita batzuk, zurito batzuk hartzen aztezea. Bai. Gin tonics palos animados. Oneritxen itzanen, 10 kilo. Hartu zenitun 10 kilo? Bai. No en altura, sino en largura. Horrek zer esan nahi du? Eserita janda ibili zinela, edo eta agian oso estresatuta? Ez, azkenen, hoi da, zen ni Madridetik netorren, ez da Madriden dakaz azkenen ritmo de vida super azkar, ez duzu pentsatzen, zaude lana, eta azkenen honet hortzea izan zen como... Nobody I asked knew how we came to be the one to who. Guen crossfita egiten nahi naiz, llevo un mes, hilabete bat. Hilabete eraman da ere, izan daiteke crossfita egiten duzula. Netzako izan da gehiago mentalki pixkat aktibatuta egoteko, gero ona da baita, zen ne gustatzen zait azkenen goizetan jute naiz, zanda baino lehenago. Eta netzako da aktibatzeko eta ja, goizeko 8 dia eta ja netzako dia 11. Nola definituko zenuke izaera, Portugaleko izaera? Adibidez, konparatuta Euskal Herrikokin, ez? Janari aldetikan nahiko antzekok, adibidez, bakaioa hemen da plato tipiko, eta gero izaera igual hasieran pixkat hotza, gu bezala, supuestamente. Eta gero, pixkanaka konfiantza hartzezunen, dia superirikia, gustatzen jendea ezautzea, bere kultura erakustea gu bezala ez norbait kanpoko etortzea, eta ja da, hona guaz, getaria, zarotzea, bilabona, Tolosa, eta netzako da Euskal Herria eta Portugal, bilak, dira netzako lo que no hay, que es los dos juntos, ¿no? Perfecto, hemen noten naiz, juten naizenen area edo bi aste edo aste bat edo hilabete bat juten naizenen dakat beste aldea, ez? Eta da como la sintonía perfecta. Hor topatzen duzu oreka. Bai, azkenen, gauza bakarra aldatzeko nuna izango zen erama, mona hartu, tamen jarri, eta... Kuadrilla bebai, agian, ez? Kuadrilla bebai edo ez? Kuadrilla batzu zen, que son muy pesados.
Itxaso, eseri gara hementxe bertan, edalontzi bat jarri didazu eskuan, non gaude? Gaude Sereonda 8. urteko gotorlekoan, da Figuera da Foteko toki oso berezia, eta kuadrilla nahi zuenen, honea etorri, pixka disfrutatzea, pero pagaiz vosotros. Zer topatu dezakegu hemen, edariak hartzeko tokia eta jatetxa dago baita ere? Oida, eta ilun nabarra ikusteko niretzako da toki oso berezia. Hau dakizu, Figueirara etortzen baldin bazarete, denboratxu bat pasatzeko lekua, eroso eta tranquil, hementxe. Txin, txin.